Kaixo, Itxaso eta Ioritz gara, Tolosaldea Institutuko ikasleak, eta informatika arlokoak garenez, ordenagailu bat irudi bat nola egin erakutsiko dizugu. Gaur egun datuen segurtasuna mantentzeko egiten dena da segurtasun kopiak, gero ere jendak egin ez dakinak gehien softwareen kopia seguritatea egiten dena, eta horri ditzen zeidena da irudia. Irudian helburua da sistema eragilean edo sartzen bada virusen bat ordenagailua aurreko egoerara bueltatzea. Erabiltzen ditugun tresnak batez ere euskarriak izan daitezke pendriveak, DVD-ak eta horrelako euskarriak. Eta softwareen gaur egun merkatuan mugitzen dena da Gosta, Akronisa, Klonezilla, eta guk erabili duguna Norton Gosta da, batez ere erresa dalako erabiltzen, entorno grafikoa daukalako, eta batez ere horregatikan. Orain erakutsiko dizuguna da nola egiten den irudiak, pausoz pauso. Irudi bat egiteko prozesuan pauso hauek jarraituko ditugu. Lehenik eta ben, lokal pintxatu, ondoren partition, eta to image, irudi bat sortzeko. Aterako den listan, disko gorrak aterakoia, guk bat aukeratuko dugu, ondoren bere partizioak azaldukoia, lehenengo partizioa zeren sistema eragilea bertan instalatuta dago, aukeratu partizio hori, eta nahi dugun direktorioan gorde. Gure kasuan D partizioan, eta izen bat jarriko dugu irudiari. Behin izena jarrita gero, gorde, eta irudia egiten hasikoa. Azkenik, successfully mezu aterako da. Demagun sistema eragileak arazoak ematen dizkigula, edo virus bat duela. Ordenagailu hasierako egoerara itzultzea posible da. Horretarako pausa hauek jarraituko ditugu. Lehenik eta behin, lokal pintxatu, partition, eta from image. Irudia non dagoen bilatu, gure kasuan de partizioan egongo da. Aukeratzen dugu ze partizioetan bota nahi dugun irudia. Lehen sistema eragilea zegoen tokin. Klik ematen diogu jesi, eta irudia botatzen hasiko da. Azkenik, successfully mezu aterako da. Labur bilduz, irudi bat egitea oso garrantzizkoa da, denbora gutxian ordenagailua aurreko egorara bueltatzea lortuko genezakelako. Bideo hau baliagarria izango zaizuelakoan, agurtzen gara. Laburpen moduan, emandako pausoak hauek izan dira. 1. Ghost programa exekutatu. 2. Irudi bat egiteko partizioa aukeratu. 3. Irudia gordetzeko leku aukeratu. 4. Irudia egin, eta azkenikan irudi horren berreskurapena egin.